Eta komunitatearekin dependientea. Ei, ei, moztu, moztu. Moztu ze ba? Joe, nik esaten dut, elkartasunak egiten gaitu independiente. Jak, esaldi borobila. Eta zibartza zu orain dependentzia zitzaiten? Bai, baina independentearen kontu hori ez da pixkat, gizon, cis, hetero, neoliberala. Izan independiente, autonomo, ekintzaile. Hala, venga, zu bakarrik dena ez du posible. Ez, baina independientea esaten dugunean, esaten dugu ez gaudela bankuen menpe, alderdi politikoen menpe, multinazionalen menpe, kazetaritza zari geha, ez? Bai, baina hola esan da, badirudi ez degula inor behar. Ta gero bazpare derkitxa lotzaitugu, eh? Zaintza, komunitatea, bla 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 bla. Bai, bueno, baina esateko modu bada argiako langileak argiaren jabe garela. Guk hartzen ditugula gure erabakiak. Bai, noski, baina komunitate batek eusten gaitulako ekonomikoki. Bakarrik ezen da eta lagunekin bai, eh? Hori izaio alkaizak esan zuen Durangon. Eta zaldia zek, eganen. Bueno, eta hola probatzen badugu. Bultza, kazetaritza, elkar dependientea. Bueno. Bakarrik lo ez, bakarrik lo ez, lagunekin bain. Na, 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 na.